Altxogaren bila, Maialen Alfaro eta Maiana Itoiz. Gaurkoan, bidaia bat eginen dugu. Altxogaren bila joanen gira. Horretarako, autobusa hartuko dugu denek elgarrekin. Bidaia luzea izanen denez, autobusean sartu aintzin, gure gorputza mugituko dugu. Are, txontxongilo bat banintz bezala, ene gorputz guzia mugimenduan jartzen dut. Tokian berean egonez, mugi besoak, eskuak, mugi zangoak. Are, gorputz guzia hastindu. Gelditzen naiz, ene gorputza entzuten dut isiltasunean. Eta berriz mugimenduan hasten naiz, alde guzietara ene gorputza mugitzen dut. Are, mugitu! Mugitu! Gelditzen naiz, ene gorputza senditzen dut isiltasunean. Are, hirugarren aldiz, mugimenduan jartzen naiz. Zangoak, besoak mugituz. Are, gorputz guzia mugimenduan jartzen dut. Eta berriz ere gelditzen naiz. Zer sendimendu dut? Zer senditzen dut gorputzean? Ene bihotza? Ene arnasa? Hora, gure gorputza arindua, orain autobusera sartzen gira. Gure lagunaren ondoan jartzen gira, eta autobusa abiatzen da. Altxogaren bilagoaz. Begiak esten ditut, ametsetan hasten naiz. Nolakoa izanen da altxoga? Luzea da denbora autobusean, joko bat eginen dugu. Horretarako, lehenik eskuak berotuko ditugu. Bi eskuak togatzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu! Goitik bera, goitik bera. Are, fiteago! Geldi? Zer sendi dut eskuetan? Are, bigarren aldi bat. Bi eskuak togatzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu! Goitik bera! Goitik bera! Are, fiteago! Geldi? Zer sendi dut eskuetan? Hirugarren aldikoz? Bi eskuak togatzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu, goitik bera, goitik bera. Are, fiteago! Geldi! Zer sendi dut eskuetan? Esku berotuak, ene aintzineko lagunaren sorbalden gainean ezartzen ditut. Lehen unkian, berotasuna senditzen hasten naiz. Orain, eskuak goitik bera mugitzen ditut. Goitik bera segituz. Bizkarraren ezker, erdi,
Eta eskuinaldean ere egiten dut. Gainaldean, beheraldean, eta orain, beti eskuak aintzinekoaren bizkarrean atxikiz, pianoa jotzen dut. Gainaldean, erdialdean, beheraldean, ezker eta eskuinaldean ere. Gelditzen naiz. Begiak esten ditut. Eta eskuak senditzen isiltasunean. Behatz puntak. Bizkarreko parte desberdinak nola sendi ditut. Orain, tokiak aldatzen ditugu. Aintzinekoa gibelera eta gibelekoa aintzinera. Itzul 14. orrialdera eta berriz hasten gira. Lehenik eskuak berotuko ditugu. Bi eskuak torratzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu! Goitik bera, goitik bera. Are, fiteago! Geldi? Zer sendi dut eskuetan? Are, bigarren aldi bat. Bi eskuak torratzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu! Goitik bera! Goitik bera! Are, fiteago! Geldi? Zer sendi dut eskuetan? Hirugarren aldikoz? Bi eskuak torratzen ditut, bata bestearen kontra. Are, berotu, goitik bera, goitik bera. Are, fiteago! Geldi. Zer sendi dut eskuetan? Esku berotuak, ene aintzineko lagunaren sorbalden gainean ezartzen ditut. Lehen unkian, berotasuna senditzen hasten naiz. Orain, eskuak goitik bera mugitzen ditut. Goitik bera segituz. Bizkarraren ezker, erdi, eta eskuinaldean ere egiten dut. Gainaldean, beheraldean. Eta orain, beti eskuak aintzinekoaren bizkarrean atxikiz, pianoa jotzen dut. Gainaldean, erdialdean, beheraldean, ezker eta eskuinaldean ere.
Gelditzen naiz. Begiak esten ditut. Eta eskuak senditzen isiltasunean. Behatz puntak. Bizkarreko parte desberdinak. Nola sendi ditut. Burua altxatzen dugu? Eta oartzen gira, autobusa gelditu dela. Heldua gira! Zein fite pasatzen den denbora jostatzen girelarik. Autobusetik ateratzen gira, borobilean ezartzen gira sutik egonez. Autobusean denbora asko jarririk egon girenez, orain gure gorputzeko tentsioak kanporatuko ditugu. Altxogaren bila joaiteko, indartsu senditu behar gira. Denek elgarrekin egiten dugu. Atxa hartzen dut, eskuak altxatuz. Atxa blokatuz, gorpuz guzia tinko ezartzen dut. Eskuak tinko, aurpegia tinko, sabela, ipurdi mazelak, izterrak, oinak, denak tinko. Ufatzean, besoak erortzera utzi, eta gorputz guzia lasatzen dut. Bigarren aldi bat egiten dut. Atxa hartzen dut, eskuak altxatuz. Atxa blokatuz, gorpuz guzia tinko ezartzen dut. Eskuak tinko, aurpegia tinko, sabela, ipurdi mazelak, izterrak, oinak, denak tinko. Ufatzean, besoak erortzera utzi, eta gorpuz guzia lasatzen dut. Hirugarren aldi bat. Atxa hartzen dut, eskuak altxatuz. Atxa blokatuz, gorpuz guzia tinko ezartzen dut. Eskuak tinko, aurpegia tinko, sabela, ipurdi mazelak, izterrak, oinak, denak tinko. Ufatzean, besoak erortzera utzi, eta gorputz guzia lasatzen dut. Sutitzen naiz, eta isiltasunean, gorputza senditzen dut. Zer sentsazio? Zer sendimendu? Hora, orain, pres gira altxogaren bila joaiteko. Ibilaldia hasten dugu. Ibiltzen naiz, ene oinaren azpialdea entzuten dut. Norberak berea. Tipi-tiapa. Altxogaren bila. Oinen azpialdeko sentsazioetan arreta ezarriz. Tipi-tiapa. Egiten dudan urrats bakoitzari kasu eginez. Senditu, oina pausatzen dudalarik. Senditu, oina airean dudalarik. Arreta osoa mugimendu bakoitzean emanez, ibiltzen naiz. Tipi-tiapa, altxogaren bila. Bapatean, pinpirin eder bat ikusten dugu airean. Urrundu ez dadin, gelditzen gira. Postura orekatu bat hartzen dut. Bezain sendo egoiteko, oinak lugari lotuak, ez naiz gehiago mugitzen. Begiak esten ditut. Pinpirinaren mugimendua segitu nahian, ene burua ezker aldera mugitzen dut. Eta orain eskuin aldera.
segitzen dut, ezkerretik eskuinera. Eskuinetik ezkerrera. Mugimendu, tipi eta harinak eginez. Pinpirina, urruntzera ez usteko. Orain, burua erdialdean uzten dut. Pinpirina, ene aintzinean gelditu da. Begiratzen dut. Zer koloretakoa da? Zein handitasun du? Geroz eta argiago ikusten dut, ene aintzinean. Pinpirinak bere bidea segitzen du. Eta nik begiak idekitzen ditut. Antziko ginuen, altxorraren bila ari gira. Baina asko eta asko ibili girenez, segitu aintzin pausa bat eginen dugu. Bakoitza bere tapizaren gainean etzaten da. Denbora hartuz instalatzeko. Eta postura egoki bat atxemaiteko, besteak trabatu gabe, isiltasunean egoiteko gixan. Nahi izanez geroz, begiak esten ditut, eta ene eskua sabelaren gainean ezartzen dut. Atxaren mugimenduak segitzen ditut. Atxa hartzen dudalarik, senditzen dut ene sabela loditzen, anpatzen, eta atxa botatzean, ufatzen dudalarik, senditzen dut ene sabela sartzen, usten. Ene arreta osoa, atxak sortzen duen mugimenduan emaiten dut. Ene sabela eta eskuaren arteko kontaktoa sendituz. Atxa hartzean senditzen dut ene sabela loditzen, anpatzen. Eta ufatzean senditzen dut ene sabela sartzen, usten. Atxa hartzean sabela anpatu. Eta ufatzean sabela ustu. Hasi dudan bidaia, barnera begira segitzen dut. Gorputzeko parte bakoitza lasaituz. Gorputzeko parte bakoitza entzunez. Burua, aurpegia lasaitzen ditut. Baita lepoa eta sorbaldak ere. Lasaitzen ditut orain besoak eta eskuak.
behatz, puntetaraino. Lasaitasuna senditzen dut bizkar aldean, bular alde eta sabel aldean ere bai. Naturaltasunez, lasaitasuna orain zango aldera. Oinetako behatz, puntetaraino. Gorputz osoa lasaitua. Eta orain, ene barneko lasaitasunean, ohartzen naiz. Kanpoan bilatu dudan altxorra, ene barnean dudala. Isiltasunaren erreinuan, mila kolore, mila aurpegi. Batzu ederrago gozoago, besteak ilunago zailago, dena oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, oreka joko, oreka joko, oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, oreka joko, oreka joko, oreka joko. Isiltasunaren erreinuan, bakartasuna eta beldurrak, emozioz beteriko mundua, sekuritate gabeko mundua, uainen azpian, lasaitasuna, eta hor bertan, nire nortasuna, naiz naizena, naizelako naizena naiz, uainen azpian, lasaitasuna, eta hor bertan, nire nortasuna, naiz naizena, naizelako naizena naiz. Dena oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, oreka joko, oreka joko, oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, dena oreka joko, oreka joko, oreka joko, oreka joko. Isiltasunean, nere baitan, ditut atxeman. Erantzunak.
Orain, prest sendituko naizelarik, ene altxogaz aberasturik, begiak idekitzen ditut, kanpoari.